denoi, eguerdion, zer moduzuna asteburua, asteburu luzea. Ondo, egia da, gero, asteak kostatzen dala pixka bat, baina lasai ze gaur, gozotasun hori emango diegu, zuek etxean ere goza ezazuen, gaur, badakizue, astelenak gozoak direnez, bi postre berezirekin gatoz, eta nire kasuan gaur Apple strudelarekin dator. Apple strudela normalian... dana beti jezaio. Apple strudel. Hori da, Euskal Herriko sagar tarta izango balitz bezala xe, baina Austria, Alemanian, Alpe inguruetan erabiltzen den, edo kontsumitzen den postre bat, oso goxua, hori, sagar zaporea daukana, oso kuruskaria dana, kanela ere daramakina, osagai klasikoak, betikoak, era errez batian egiten dana, eta ezin hobe gelitzen dana, beraz, astea eta astelena ondo asteko, behintzat ezin hobe. Bani, Habsburgoko kortetik eramango zaitut Arabia aldera, eta handik egingo duguna da horrelako kuskusarekin, kuskusa zer, bakarrik aragiekin, kuskusarekin postre egitea badago, eta kuskusa eta kokoarekin, eta mangoarekin indako postre erraz eta gozoa prestatuko. Ze ondo, gutxitan ikusten da, Kuskusa postrean ideia bikaina, gori aurrerago ikusiko dugu, baino lehen da bizi ikus dezagun nola egiten den Apple strudela. Betegarria egiteko zuritu eta moztu sagarrak xafla finetan, eta erregozi gurinarekin. Gehitu azukrea, kanela, limoi birrindua eta maspasa. Eta azkenik, ogi birrindua dana gorritu arte. Bitartean, orea egiteko irina eta gatza nahaztu. Gehitu olioa eta urrepela. Oratu 8 minutuz leun eta elastiko geratu arte. Azkenik, montaketarako luzatu orea arrabolarekin oso fin ia garden geratu arte. Banatu betegarria eta bildu zapiaz lagundu. Eta laberatu 180 grauz 35 minutu. Eta honegin. Ikusten dezu, bi elaborazio bat orea egiteko eta bestea betegarria egiteko. Beraz, hasiko naiz betegarriarekin. Horretarako, hemen dazkadan sagarrak, nik Smith sagarrak hartu ditut, azidogoak direlako, ikutu hori gustatzen zaitelako nola geratzen den, eta gainera limoizukua ere badauka. Hemen, hasi aurretikan egingo detena da, ron pixka bat dauket, eta gure mahatxo pasetara botako dut. Pixka bat hor ontzen juteko eta zapore hori eta likorroren ikutsua izateko, bale? Orduan, hau alde batetikan, hementxe. Bestetikan, hasiko naiz ja sagarrak zuritzen. Kenduko dieta zala, eta ingo detena da txikitu, banandu, xerra finetan atera, eta hemen gurina pixka batekin, pixka bat erregosten jungo naiz. Hori izango da, lehenengo pausua, eta gero pixkanaka jungo gera. Geroz eta gerturatzen goazen bitartean, esplikatzen jungo gera nola egiten den, ze ez daka inungo zailtasunik, era errexean egiten dalako, eta benetan, goxua gelditzen dalako. Oso goxua geratzen den postrea ni asko gustatzen zait, eta berez itzulita holan Apple strudel ero izango zen sagar kiribildua, erolako zerbait esan nahi dut, azkenean da, bai ikendarako lako biribilki bat, sagarrakin beteta, eta nik hau ikusten duan egia esan, etortzen zaizkit, baklava moduko postreak ez, gaur egungo Turkiatik etorritako postre bat da, eta hau, hor Austrian da, Alemanian eta hor bertan geratu zen, beraiek esaten da, Austriarrek hobetu zutela errezeta, eta bada, zerbait, kurruskari geratzen dana, betegarri hau zoragarria, eta nik armintzeri kontatu dio, lehen. Badago sukaldari bat, Euskal Herrian ezagutzen duguna, nahiko ezaguna dena, eta arek anekdota badoka postre honekin, segun batean berarekin hitz egiten, da zaten, nire jatetxean postrea honeukan, hartzen nuen, betegarri egiten nuen, bere maspasekin, ez dakiz zer, bere lanak gero hartu, ondo lusatzen nuen, esaten zan, hau, orea lusatu eta gero egunkaria irakurri altzara bestaldean. Horren beste lusatu behar zela. Fin utzi behar zela, berak esaten nuen, hartu, lusatzen nuen, pinpan, laberatu, kurruskaria zoragarria. Egon baten emaztiak eta harrizian, etxera, supermerkatu kate famatu batean erositako Apple strudela. Mozten dut, kurruskari. Ahora sartu, ziuna. Kalean utziko dut eta horrengo gunean seguro ezetuta daoela biguna daoela. Horrengo gunean, kruz, zoragarria esan nuen. Fuera! Enua gehiago egiten. Eta hori saltzen hasi zan. Hori gero, jenteari ez dakit gero, hori anekdota moduan edo brometan esango zuen,
Itxusi, ni behintzat, nik ulertzen dut, egia da, jatetxe askotan eta horrela, denbora asko ez dutela izaten, ze igual langile asko ez daude, plater asko dituzte, eta postrea egia da, igual jatetxe askotan eta horrela, gozogileari eta horrela eskatzen diotela. Inguruko gozotegitara, eta horrela, hori bai. Baina gero beste gauza bada, igual, supermerkatu batera joatia, ez da, ze zu ni edozein joan gaitezkenak, eta bertako estrudela erostia, eta gero hori jatetxean jartzea, ezta? Eta gainera jatetxean jartzen duzu, eta seguro ez dizula jarriko prezioa. Hori da. Etxeko modua, eta prezioa, eta prezioa hori da. Ez dizu jarriko supermerkatuko prezioa, baizik eta... Bai. Eta erosi du, 2 eurogatik erosi du bat osoa, eta ditzen dituela borrazio hortik, eta gero, oso mankorra, gaur egun modan dago, ez? Jatetxe asko erabiltzen dute, 5. gama deitzen dena, eta, patatak ja dagoeneko satituta etortzen dira, baina kalitatezko patatak, eta armintzek esaten hartzen duzu, eta zuk eskualdea balorean jartzen duzu, bertako gozotegi bateko postrea dela esanez, ez? Ez dakit nungo isoskiak, ero ez dakit, hemen, izan genuen, Alberdi, Donadoni isoskiak egiten dituena. Bai, artista getarikoa. Fernando, berak egiten ditu, jatetxe ezberdinen dako gozokiak, eta hori balorean jartzen dute. Hori da. Honen isoskia, ero beste honen txokolateak, ero beste honen, ez da izan. Eta hori gero menuan jartzen dezu, nondik handa torren, eta zenek egin duen, eta hori da, azkenen bestek egiten duten lan hori, balioan jartzen dezu. Baina beste gauza bada ez da supermerkatuan edo erostia, kriston kalidade txarrekoak, beak esango zuen goxua, zeola ona ziola, baina nik behintzat ez dakit zesan, eta kalitatezkoa izango zen, ez duen zetan izan, bere jatetxean saltzen bazuen, ez dut uste edo zer saltzen jarriko zuela, baina behintzat kalitatezko zerbait jarri zuen, eta... Hori gai, gero jarri zazu prezio hortan, ez dakit, postre jarri zazu berezia izena nahi bauzu, eta 2-3 euro kobratu bakarrik. Gulan taldean badukago bat, bere familiko bate jatetxea daukala, eta dana etxeko postreak hoi dira, eta gero ez dira, etxeen batekoa, etxeen batekoa, noski badirela, baina bereien etxekoa justu ez dira, Ez que hori azkenen gaine ez, etxekoa, baina edo nork jartzea dauka etxekoa dala, zenek esaten du egia dala edo ez, eta hor azkenen trampa asko daude. Ja, baina, hor beti, ez duzu pentsatuko ez, hau ez da etxekoa, ni nahi du pentsatu beti iten dutenean zerbait, eta lago besten bat, baina zuk, ez jarri, mintzat ez jarri etxekoa. Hori da. Zuk esan, apel estrudela, prezio baten jarri. Utzi jozu bezeroari galdetzen, ez da? Eta galdetzen esango diote zetz edo. Bueno, zer da ondo, Armintz? Bueno, nik egin detena da, hori gurina berotzen utzi, sagarrak moztu, zatitu eta zartagira. Eta orain ningo detena da, hemen dazkadan almendratxo hauek, ningo ditut txikitu eta barrura sartu, ordu ningo duna da pixkanaka txigortzen jun. Eta honekin izango da, parte, zati, kurruskaria, ez da? Hemen gero kozka egiten dugunean, hori bai sagarra kozinatzen dugunean nahi etzai gustatzen asko kozinatzea, Ze gelitzen zaigu bestela purea bezala xe. Ez da gordinik ez dugu nahi, ze igual tekstura ez da hori bilatzen ari garena, baino erdi egosita egon behar du, gero pentsatu behar dugu ere, labera dijoala, hori da. Nola, labian denbora ere pasako dun, labean bukatuko da egosten. Orduan, hementxe, hori, gure almendratxoak, txikituta, gure sagarra, gurinarekin, eta gero ingo dio dana izango da, maik pasak, ronarekin dana bota egingo dut, ez dio alkoholak enduko, baizik eta alkohol guztia botako diot barrura, eta honek emango dio, zaporea, ikutsua, eta ez larritzen alkoholak zemen lurrundu egingo da dena. Oso, no? Bueno, zagarrak azidoak ekarri dituzula esan dituzu. Bai. Beitu, hor ikerketa bat egin, da nik irakurri nuen, eta hor jartzen du, 54 herrialdetan, 18.000 bezeroekin erolan gozotegietara juten dienak, hor indute inkesta bat, eta inkesta horretan atera da, gaur egun, ikutu azidoak postreetan eramaten direla, jentean nahiago dituela. Zu horren, ez dakit, ero entzun duzu, ero nabaitu duzu hori dagoela gehiago? Jo, bida, nik azken urteotan, ez hori hainbeste, baizik eta
pistatxoari. Bai, pistatxoena pasada. Pistatxoarena izan da kriston buma. Zaki zer gertatu da, baina denak nahi dute pistatxoa, bai, kruasana pistatxoarekin, bai, kukiak pistatxoarekin, bai, musa baino pistatxoarekin, ez dakit pistatxoarekin, txokolate Dubai hori famatua ere pistatxoarekin, kriston buma, hainbeste azidoarenekin baino, esango nuke igual, pistatxoarekin. Gu behitu ekarri hori, inkerketa bat, non agertzen da, hori, galdetzen nahi dela, eta jendeak gero eta betiko errezeta tradizionalak, fruta azidoak sartzea, ikutu azidoak, limoiarekin esan dezagun, eta horrelakoak. Naiz botatzen bitartean limoia, Ikutu azidoa izateko. Ondo juten dala, egia da, azidoa ondo juten da postretan, eta gaur egun, lehenko errezeta, postre tradizionalak horrek, igual oso gozoak ziren, bakarrik gozoa, ikutu azidora botatzen ari dela, eta, ezagutzen ditugu baita honek osagai berriak Japoniatik eta etorri dienak, kimchia eta olakoak eta badukatela ikutu azido pilo bat badaude Asiatik etorri direnak, Asiako produktuak, eta nola da, yuzua eta horrelakoak, eta modan jartzen ari direnak, eta ikusten ditugula gure eskaparatetan, edo, saltokietan. Gauza fruituak, azidoak guain badira, oso ondo datorkio nahi behintzat gustatzen zait, asko, baino azukreare behar du, nahi iruditzen zait, hor balantza bat aurkitu behar dala, eta azido ikutsu horri balantza izateko, euki behar du behintzat azukrea. Oso ondo datorkio biak. Eta ondo seri datorkio, denei ondo etortzen zaio, vainilla. Eta gaur egun egia da, guri, hainbat, ikusi gaituzu errezetetan, vainilla leka erabiltzen, vainilla estraktua orokorrean, gaur egun saltzen diren vainilla zaporea daukaten produktuen 82% mundu mailan vainilla estraktua dauka. Ez dauka vainilla. Zegatik? Vainilla oso garestia dalako. Eta jende, zegati da horren garestia. Nik aurrek dizuet, prozesu guztia vainilla adar bat lortzeko ze behar da. Orduan, oin ulertuko zuen segatitan, olako batzutan ikusten ditugu vainilla leka bat, eta bali dizu lau €5, ez? Egia, zapore handia ematen diola, baina, ostras, ez da, gehiago izkoanik, erosten duanean, paketea handia erosten dut, eta merkia ateratzen da. Eta erabiltzekoak baldin bazarete, nik gomendatzen dizuet, eolako gozotegi baten paketea handia erostera. Vainilla. Da, azafraia eta gero munduko bigarren espezia ero garestiena. Azafraia eta gero. Gero bakizu, tropiko, hor dator, Mexikotik dator, eta hor da, deitzen diote, izen polita dauka, leken gerrikoa, baku zer dan, leken gerrikoa da, Ekuadorretik 25 gradu gora eta 25 gradu bera dagoen ingurune bada. Hortan, ateratzen da, kakaoa, kafia, vainilla, eta olako lekaldeak eta oso ondo aizten dira. Hor entzun izan dugu polinizazio eskuz egiten dela. Segatik egiten da, Mexikon polinizazioa egiten dute, handaukate vainillaren erlea eta olako kolibriak bertakoak, ez? Karo, munduko beste leku batzuetara eraman danez, han ez daude erle horiek. Orduan eskuzin behar da banan. Lorea, vainillaren lorea, egun bat bakarri dago irekita. Orduan, egun horretan sartu behar zeino, inberda polinizazioa. Eta bederatzi hilabetera hor gure modukoa dira, leka jasotzeko moduan dago. Azaldo pixkat errezeta, ze oraindik badauka honek, eta benetan histori oso polita dela. Zigor, nik bitartean errezetarekin jarraitu dut, nik egin detena da hemen izan da, sagarrak, zuku ateratzen joan da, zuku hori xurgatzeko indetena da, ogi birrindua bota, bale? Orduan, ogi birrindu honek egiten duna da, dana ondo xurgatu, ondo nastu, eta dana bat sortzen da. Eta vainillaz gain, nik gehitu diotena, eta apple strudelak normalian edo tradizionalki edo originalki izaten da kanela. Bale? Orduan, kanela dexente bota diot, betearria bukatu dut, ingo detena da, orain, onta bota, ontzi bat pasa, eta ozten utzi, orduan. Ozten dihoan bitartean, utzi zaudena prestatuko dut, orearekin hasteko. Vale. Ikusten dezu lagunok, betegarria prest, nahiko pela dago, eta orain egingo duguna da, orea horretarako oso erreixa, inungo misteriorik gabe, irina 250 gramo irin, barrura. Hemen normalero indartzua. Normala, bai.
pixka glutena hartzen du, indarra hartzen du, baina, bueno, horretarako ondoren 20-30 minutuko erposoa beharko du, itxaroin beharko dugu, eta hemen 150 gramo ur, epel, bale? Barrura. Zeingo dut orain? Ba, nastu, martxan jarri, eta ia da, ez balin badakezue makina, aldezuela eskuz, inungo arazorei gabe, ondo nahastu. Horrelako mai garbi batian, ondo landu. Inungo arazori gabe, orduan, ertzak ondo hartu behar ditu, ondo landu behar du, eta gure horiak izango du gatz pitxin bat, barrura, azukrerik ez zebe? Azukrerik gabe, irina. Ura ja azukrea ja badaukagu hemen, gure betegarriak izango du azukre desiente, gainera gero amaitzerakoan eta labetikan ateratzen dugunean, platereratzen dugunean, orduan azukre hautsa gainetik botako dio, beraz azukre desiente badauke, oreak ez du izango, eta ondoren pixkatxo bat ekilore txorrota bat botako diot. Baina ez dauka ezer gehiago, Txorrota fin bat, eta hori da, gure oreak daukan guztia. Ez zer ez gehiago. Oso ondo, banik bainiak jarraitu aldut? Oso ondo, bai. Gaut asko azkazu kontatzeko bainiarekin, ez da? Bueno, a ber, bainia bakizu da landare ikokaria, hau da, zuaitz bat behar du, hor bildu itena, zuaitzetik ez du zurgatzen, bera lurrean dago, eta hor di, bueno, leka badaukagu dagoeneko. Esan dakoa, 9 hilabetetara jaso egiten dira, leka horre dira berdeak eta ez daukate inungo usainik, 0. Horrek hartzen dira, trapu batean bildu eta galdarreztatu imar dira, minutu batzuez, 70 graduta uretan. Gero hartu eta holako mantetan bilduta, sartzen dira holako kajoia handi batzuetan, da hor egun batzuk urtzen dituzte, eta hartzidura bat gertatzen da hor. Hartzidura hartan jazten dira bere kolore hartzen, ilun hori eta gero usaia hartzen. Behin, hartzidura egin danean, hartu eta lehortu inbar dira. Daukaten ezetasuna, kendu inbar zaien. Nola lurtzen dute hori? Manta horiek, kalean, egunez, eguzkitan usten dituzte. Kakao batzala, lurrea botatzen dituela lehortzeko, ez da? Eta gero gauian barrura berriro. Ezetasunik eta esartzeko, horrela. Eta gero behin, ondo lehorra daudenean, bueno, gero ia da, hartu, banatu egiten dituzte, kalifikatu, hartu beraien lodiraren arabera eta txiki-txikiak eta itxusia direnak eta horrek hartu birrindu egiten dituzte, olako alkoholen batekin ero, eta horiek izaten dira gu gaur erabili dugun vainilla estraktua eta horrelakoak egiteko erabiltzen direnak. Honenak, normalean, sukaldari handiek eta lurringintzarako erabiltzen da. Hau da, kolonietan eta asko erabiltzen da vainilla, eta mila gauzatan nik nenekien, baina medikaziotan da ibiltzen da, zapore holan eskasa baldin badaukate. Egia da, edozer gautza erabiltzen baldin badezu vainillarekin, dana hobetzen du, Vainilla danatarako edo postetarako balio du. Oso goxoa dihona. Bia, nik hemen egin detena da, ja nire hori landu, ikusi dezu, momentu batian ondo landu, igual pixka bat gehiago ze baldin badezu, etzaio ezer ez gertatzen, pixka bat gehiago egoteagatikan, baina hori bai, oain dake tentsio asko honek, bale? Oraintxe bertan landu degulako. Orduan, honek behar duna da erreposatzen utzi, otzian, bale? Honek ingo detena da, hementxe utzi, film baterekin edo horrelaxe tapatu, besterik ez, eta ondoren, hemendikan 30 minututa egin behar dana da zabaldu eta xafla fin-finak lortu. Horretarako nik ja hemen denbora aurreratuta dauket, eta egin detena da ja ondo zabaldu. Ondo zabaldu, eta naiz eta ondo zabalduta egon, pixka bat gehiago, arrabolaren laguntzaz, ingo diotena da, pixka bat gehiago zabaldu. Egunkari bat ekarriko dut, irakurri izateko moduan ero? Pare ez dugu probarik egingo, baina bai, izan behar dula nahiko fina. Zen labian egon behar dut temperatura altuan, 180 gradu inguruan, eta gelditu behar du. Kurruskari, kanpotikan, ze barrutikan ja badauka bere tekstura bikaina eta ez du ezer gehiago behar. Beraz, egon behar du fin, eta ingo deguna da ja gure bete garria gainean ipini. Oso, ondo. Ostiralean maiatzean sartu ginen, eta hor badago esaera zar bat, esaten duena, maiatz pardo, ogi eta ardo, maiatz hotz, ezgari, ezagotz. Agotza da, gatza. Nik enekien, kostatu zait aurkitu dut. Bueno, nik garia, hau, segaitik aipatu dudan? Bueno, garia aipatu nahi nuelako. Eta segati nahi dut aipatu garia. Oina zidirelako, errepideak egiteko, gari lastoa eta erabiltzen. Hau da, hor, galipota egiteko erabiltzen dira produktu kimikoak eta, bueno, osasuntxua, ni benetan hemendik ikusten ditudanean, langileak hor, botaten errepidean, galipota. Inungo ezer jarrega emaskadei gabe, eta ikusita,
ze usai botatzen duen honek, suposatzen dut, gizakian dago kalterik ez du leiten, zenik inoiz ez dut ikusi inor, hori botatzen da, holan, ezer jarrita musturrean. Baina, bueno, nahi dutena da produktu kimiko horiek kendu, eta lastoa, gari lastoa erabiliz, antza, bueno, jasangarria hori da, eta kalitate gehiagozko, nola da, galipota egin alda. Nik hor, hombre, ikusten duana, jasangarria bai, eta ni erabat aldoz, baina diru aldetik espada ateratzen merkeagoa dala horrekin egitea, nik ez dakit aurrera jungan. Baina esaten dute antza, merkeago izan daitakela, orduan, auskalo, etorkizun batean... Dana onurak dira, orduan, ez da? Merkeago balin bada, berrira balin bada daiteke, edo... Eta gaina pitxadura gutxiago eta gertatzen direla errepidean, hau da, errepideak gehiago irauten duela, holan, apurtu gabe eta, segia da, ez dakizue, baina nik, bueno, bidaiatzea gustatzen zait, gaina beti nik ibilgailuan bidaiatzen dut, eta nik juten naiz gaina kamioia juten dien bidetik, hor aldea dago, eskerretik juen autobiatan, ero eskubitik juen, eskubitik kamioi guztia juten dira, eta hor bidea dago turrutututun gehiago. Eskerretik, leunago juten da. Horrexeatik jutezea zu eskerretik ez da? Autokaranak izeion emate izkiate luzek atzetik, plas, eta oin behar duena gure lantaldeko batea daukan sistema. Eraman holan pailasuen sudurtxo bat, beti holan, eta sudurrean jarri, eta pasatzen atenean horrekin agurtu horrela, irriperre batekin, eta nik uste horrek amorru gehiago emango diela. Hala, izorrai. Bueno, esan dagoa, nik ez da proiektu honek aurrera egingo duen, eta espero dut baietz, ze azkenean jasangarriagoa bada. Eta gaina kalitatezko errepideak ematen badizkigu, horrek esan nahi du, obra gutxiago egongo diela, errepidea gutxiagotan moztuta egongo dela, eta Joan Bergeren tokira beti lehenago helduko galela, ez? Azkarrago joango zerrela, ez da? Bueno, azkarrago nire katxarroak gu egunetik eskara pasatzen, inoiz kamioi ematekin pikatzen naiz, baina normalian ez da kantatzen, hola, da ni lasai. Autokaranak hori dauka hola. Beste ritmo bat, hawaiano, ritmo hawaiano. Nik ezagin zerrati baina, kotxen joan biter, beti dauket presa noa baita juteko. Ez dut esan nahi, velozidadea pasatzen detenik, baina hori inoiz ez, baina egia da toki guztita, juten naizela beti presaka, eta hori akats bada, Bai, egia esan, ni abiadura gustatzen zait, onartzen dut, baina, bueno, horregatik juten naiz, korrika oso askar, eta bizikletan oso askar, da horrela. Egir gaioan beti, errespetatzen, ze... A ber, bi aldizero multatu naute, eta pertsonak gizakiak tamales horrela ikasten du. Boltzikoa ikutzen diotenean, eta horrela behar da. Hori da. Bueno, ikusi dezu, nola bete deten momentu batian, utzi ditut ertzak bete gabe hori ondo estaltzeko, ondoren buelta eman diot, honi, ze hemen ikusi dezu nola itxita dauketen, orduan, buelta ematen diot, hementxe politxago geldituko zaidalako. Eta, sagarra ikusten da bestaldean. Hori da. Letrak egunkarianak ez dira ikusten, baina sagarra dagoela horre ikusten da. Hori da garrantzitsuna, ez da? Orduan, forma politxo honi horrela egin dut, aldezu ere, borobila egin, normalean ez, hori da, luzeixeago bezala. Horreko izaten da luzengak izaten dira, baina bueno. Baina bueno, kasu honetan horrela egin dut, ingo detena da arrautzezatu, eta ja labera. Orduan, 180 gradutan, nik usten dut, ordu erdi nahikoa izango dela, eta ikusten malma dezue, zuen etxeko labiak ez dakala hainbeste indarra edo, eta pixka bat gehiago behar dula, utzi jozue pixka bat gehiago, labe bakoitza, etxe bakoitza, da ezberdina. Beraz, 180 gradutan, utxu gara bera, hori da. Gorritu arte, eta listo. Oso, azukrerik eta gainetik ez, azukre esan duzu, gero bukaelan, zerbitzatzeko garainan hautza gainetik ez? Hori da, hori ningo detena, hau, labeko deja honetara bota, eta orain bai, labera, ordu erdi gutxura bera. Bueno, ikusten dut, ze usaina, kanela, vainilla, sagarrarena, edan ikusten dut nahiko kurruskari gelditu dala, Alde honetatik irikin da, ze hain fin egin dugun on, oso normala da edo oso ikua da, igual pixka bat nun baitean irikitzea. Baina, oin ningo degotena da, laban baten laguntzaz... Hori da, sukaldarientzako zatia. Hori da. Iskinak oso itxuzik geratzen dira, eta normalean kendu berzaten dira. Etxean ez zazu egin hau. Eroitean baduzuek, nire dut aurkesteko garaian, aldea dago, mosketa polit bat, ero itxu, tal, bueno,
esain politi. Bueno, ikusten dugu, nola gelditu dan ja ondo egosita, garrantzitsua, 30 minutu horiek ondo egotia, ondo pasatzia, ze bestela gordinik gelditzen da, batez ere azpiko aldean. Azpiko aldean normalagoa da, ze normalian beroa goitikan ematen dio, eta pentsatzen dugu goitikan, ja, ondo eginda dagoelako, ja, horia dana ondo egosita gelditu dela, eta ez, beko aldean batzutan gordinik geratzen da. Beraz, igual, plater bat ekartzen bali madirazu, zein, alegia, beltza... Hoixe bea, bai. Nik hemen kontatu nien armiz, nire trukoan pantxineta egiten dudanean, pantxinetakin batzutan geratzen da, gertatu alda, azpikoa oinarria gutxi egin dago izaten da, bai. Orduan, nik horriten duana lehenengotaz bai jartzen du, labeko erretilu batean, 20 minutu erretilu horretan, eta gero, ja, erdina dagoenean, jarri, hori, sarean, rejilladun erretiluan, hau da, plantxak entzen diot, haren gainean, haren beroak gehiago ematen dio, azpitik. Eta horrekin beste 20 minutu usten baduzue, pantxineta 40 minutuan egin da egoten da normalean, ze azkenean kontutan euki, pantxineta daukala barruan gozogile krema. Orduan ezetasuna dauka. Eta orduan, pantxineta kurruzkaria izan behar du, hori bada truko hon bat, horrela hori beratzen dugu. Guk ere bi aldiz egosten dugu, lehen da bizi erdi egosita uzten dugu, eta gero bukaera azkeneko ikutxua ematen diogu. Bueno, ikusi dezu ez da, nola egiten dan, eta hementxe, nire Apple strudela. Hor, bat zegoen izan, nik alemanez banekien, zeran, zan, erderaz da comer un racimo de uvas. Mazmordoa janeban. Eta? Hori alemanez uste dut, dala, Hori alemanaz bezala balioko luke ez da? Bai, ero, zegoen beste bat, nola zara, haitxak esate zuela, zuan empujen estrojen bajen. Hori da metro, alemaniarez. Bai? Ez da? Haitxako lan esaten zian ni txikitan, eta nio guzti nintzen da, jaku zelan dan metro alemaniaz da, zuan empujen estrojen bajen. Eta hau da, Apple strudel. Azkenean, hortu. Ba, indartxu esan beharra dago, ez da? Arki, bueno, hementxe gure gaurko postria, aurrera. Nik mazmordoa ez, baina matz batzuk harrapatuko jut, gogoratu, patxarrean, erorronean, guztitat horrek pestikutu bat ematen dio. Hori da. Eta ikusi dezu, fin dago gure orea eta betegarria. Hortxe. Hau, ematen du Austriatik etorri zaigula, Zuzenian. Postrea aurkitzen duanean, jatetxetan da, eskatzen du. Ba naiz, oso salean, gustatzen zait, pila. Azkenean zagarra kanela. Eta gaina kurruzkari puntua, segi hau behar dugu. Oso, no. Bueno, ba oin egazkin hartu, eta herrialde Arabiarretara Marokora joango gara, eta bertako postre erraz bat ekarriko dizuet. Kuskusa kokoarekin eta mangoarekin. Herrialde Arabiarretan horren tipikoa den lagungarri hori beti saltza kontuekin, bueno, oraingoan ere saltza batekin jarriko dugu, baina zer izango da, saltza gozo bat eta fruta gozoago bat. Beraz, bueno, astelen gozoetarako errezeta bikaina. Ura irakiten jarri eta neurri berdinean kuskusarekin nahasi. Film plastikoarekin estali eta 5 minutuz pausatzen utzi. Mangoa zuritu, laukitxotan moztu eta laranja lore urarekin batera katilu batean nahasi. Beste katilu batean gazta krematxua, koko esnea eta azukrea nahasi eta gorde. Kuskusa eginda dagoenean, banatu katiluetan, gainean koko saltza bota, jarraian mango pusketak eta bukatu koko birrindua eta menda osto xeatuak gehituz. Orduan, bueno, kokoa, menda daukago, laranja lore ura, hau ere, bueno, erroskoak egiteko, ez da? Vainillina, lehen aipatu duguna vainillina moduan, hau ere, bueno, artifiziala izango dela, baina ikutu oso berezia ematen diola, eta hori, esateko, ekartze digu Gabonetako errege opila eta batez ere, herrialde Arabiarretan pila bat ibiltzen duten. Orduan, kuskusa egiteko, nik hemen jarriko katilu batean, neurri berdinean, ur beroa daukat hemen, beraiek lurrunetan egiten dute, badukate gailu olako berezi bat lurrunetan itxeko, baina guk errezaldera joan da, ura neurri berdinean, bota, nahasi eta gero hau, plastikoarekin bilduko dugu eta 5 minutuan prest daukagu. Hoi asko bat saltzan lagungarri moduan jateko, txipiroi batzuekin saltzan ere laguntzeko, nahi duzuena, gaurko postre egiteko. Eta jongo naiz, mangoa zuritzen, laukitxotan mozten eta laranja lore urarekin nahazten. Kuskusa
Afrikako iparraldeko herrialdetan, bueno, oso ohitura handia dago kontsumitzekoarena. Zigorrak esan du, lurrunetan ere kozinatzen da, baino badagate beraiek tresna berezi bat horrela, sumendia dirudien tresna moduko bat, non beraiek bertan gisatu guztia egiten dute, bertan jartzen dituzte, bai, beraien edo txitxirioak, edo lekak, edo aragia ere, barazkiak, dana bertan jartzen dituzte, eta kuskusak egiten duna da xurgatu, elikagai guzti horrek botatzen duen, ura, usaina, zaporia, eta dena egiten dena nahastu eta kriston zaporia hartzen dute. Beraiek erabiltzen dituzte ere, gainera, espezia pilo bat, beraien gastronomian ezinbestekoa direnak, eta badago, beraiek erabiltzen duten espezia bat, Ras el Hanout, izena duna, ez dala espezia bat bakarrik, baizik eta nahasketa bada, eta izen honek esan nahi duena da, dendako hoberena. Hau da, 20 bat espeziez egindako, kurri moduko bat, hori berdina dala ez, espezia askorekin egindako zerbait da, beraiek asko erabiltzen dutenak, beraien gastronomian, eta ia denari hori botatzen diete. Kasu honetan ez dugu espeziarik erabiliko, finago egingo dugu, gainera menta erabiliko dugu, ez da, kriston freskotasuna ematen dioguna gure platerari, zertarako erabiltzen dugu menta adibidez, koktelak egiteko, asko erabiltzen dira, ez da? Koktela, bai, erabiltzen dira, edo infusioak egiteko, platerari ere freskotasun hori emateko, kasu honetan kokoa daukagunez, eta nahiko koipea dunez eta horrela, balantza hori aurkitzen dugu mendarekin, eta beste plater askotan ere kontsumitzen da horretarako, ez da, freskotasuna emateko gure platerei. Menda, desente, askotan erabili izan dugu, beraiek oso tipikoa dan hartzen dute tea menda pila batekin, eta edari pila dauzkaten menda daukatenak, eta esan dakoa, Ras el Hanout azkenean da, kurria moduan, baina dendako espezia onenakin erabilita. Hemen nik, ikusi zuen, mangoaren ezur, bota du, zapala da, ezagutzen ez duzuen entzako da, horako azal zapal bat, hau juten zaretenean ondartzarat ikusten dituzu hor txokoaren ezurrak eta goten dira batzutan, are artean, horren antzekoa da, eta gero, laukitxo eta moztuko dugu mangoa, eta mango honek egia da, zoragarria suertatu zaidala, hau hartuko dugu, jarriko dugu lako katilu batean, eta gero, laranja lore ikutua eramango du, horrek eramango gaitu, herrialde arabiarretara. Gainera, bururatu zaite, eta esan, kuskusa erabili horrez, arroza erabiliko bagenu? Hola, arroz esne bat egingo bagenu? Tailandian ez dago hori egiten dute, beraien badaukate, beraien postre hori zein dan arroza, gero kokoa eta mangoa, kombinazio... Nei kriston kombinazio erute zaite, oso tropikala eta oso ondo. Eta ideia bezala kuskusarekin egitearena, berrikuntza edo ideia oso ona, oso gutxitan ikusten dana gainera. Nik uste dut, hemen zuketan ikoin, Bilboko Karolina, hobetu ez du egingo, noski, baina bersio bat inaldiegu, hartu eta arroz olako pastel bati, hartu eta jarri mango krema bat ero zerbait, ero mango krema, ero koko krema, eta ero mango pusketak, ero alderantziz, ero kombinazio hori txarrezta gongo. Herrialde ezberdinetan egiten badute eta funtzionatzen badu, gure antzegatik ez. Karolina tropikala dituko benioke? Agian. Hemen Karolina egin dugu Makaiau Karolina. Ere? Egin genduen hartu, eta holako trampakto jo bat, azkenean Makaiarekin egin genduen holako krema bat, eta ostore batean ostorea oinarri, eta ero txuria geratzen zen krema hori, eta gainean... Ona. Txokolatea beharren tintarekin jarri genion, txipiroi tinta, eta ikusten zenun, da Karolina bat ematen zuen, gero hauan sartu, eta justo gozoa etzan. Nahi komentatu didate, eta gozotegi askotan eta horrela egon naiz, eta beraiek pastela egiterako garaian, arroz pastel hori egiterako garaian, esaten zuten, bazuten errezeta bat, bereiziki horretarako, baino antzinean eta horrela, gauzak sobratzen zitzaizkienen, adibidez, croissant bat edo horrela, hori nahazten zuten kreman, dena ondo birrindu, eta hori erabiltzen zuten oinarri bezala arroz pastela egiteko. Gero hori laberatu, eta igual egunen batian, igual croissant zatiak zituen, beste egun batian beste boieria batena, edo gauzak berrera biltzeko, edo zakarrontzira ez botatzeko, eta esateko, hau erabili daiteke, arroz pastela oso ondo dator horretarako. Gauzak erabiltzeko eta ez botatzeko.
Bueno, gazta krematxua, hemen. Dozein gazta krematxu. Nahi oso, zait, otutzen zaizuela. Koko esnea, baina lodia, hau saltzen dutena latetan da saltzen dana, eta azukrea. Hau, nazi ingo dugu adaska batekin, eta hau izango da, gero kuskus horren saltza eramango dena, ez? Ze kuskusa beti erlazionatzen da, horrelako jakiak, zein taginia, ez? Ontzia, armintzeka aipatu duen, horrekin juten dien, hor prestatzen diren, hainbat eta hainbat jaki saltzan, bai barazkiekin, bai arkumearekin, denalakoa, hori zurgatzea lagunduko na? Bueno, kasu honetan, saltza gozo bat. Bia, mendata zitzein dugu eta erabili daiteke ere, itxoak eta horrela usatzeko. Menda? Bai, menda, usainaren gatikan. Eta badago interneten, bideo bat oso birala egindana, non berak esaten du, berak duela trikimailu bat euliak usatzeko. Eta ez du menda erabiltzen, berak egiten duna da. Idatzi 78 zenbakia horri normal batian, askotan, eta eulia gerturatzen direnean pentsatzen dute armi-armasare badala eta ez dirala gerturatzen, horrexigatikan. Badakizu interneten gauza asko daudela, asko egiak ez direla, ez dakit, zuk sinistuko zenuke, berak esaten du. Eta funtzionatzen du? Berak baietz esaten du, nik ez dakit sinistu hori. Euliak ez dakit oso bizkorra diren, baina hori baino gehiago. Hombre, baina zentzua, badauka, nik egia ezan, ez dakit 78, ez daukat denbora, 78 jartzeko hori da zen, baina... Bueno, zentzu pixkat izan da, ez? Dezakeze, azkenean, berarei etxai nagusia gara gu, eta armak, ez? Orduan, bueno... Baina, 78 zenbakia naiz eta askotan idatzi horrek ez du armasarean antzari. Nik bideoa ikusi dut eta esan eta horrek ez. Batek baino gehiago, ikuioan, kortan dauzkan horre zinjak, izazten dienak euliak, horrek kendu ingo zituen, eta oin, semia, iloba, biloba jarri duan 78 margotzen, eta papel busketa hori jarriko. Eta horrekin eza enredatzen inoz, niri egia da alturakin ere sekulen itzela iristen. Baina nelen guzu altua badala, inoz buruakin eman zion, eta nahiko desatxe egina da, itxastia hietan, eltsoz josita dagoen, euliz josita dagoen, tira luze hori. Bueno, kuskusa, hemen ikusi duzu, gure krema, listo, azukrea nahi duan hemen, azukrea desegiten jutea likidoarekin. Mangoa hemen, bota diot, laranja lore ura, eta hau ondo nahazita. Eta oin, izango dana, kuskusa ingo du askatu. Kuskusa, nik normalean etxean egiten duanean, gero gurina botatzen diot hemen, erabiltzen duanean guarnizio moduan aragitarako. Baina egiten duan da gurina bota, eta gero, sardezka batekin askatu. Kasu honetan, berdin zait, aske ez bada gelditzen, ze gero botako diodan krema honekin, koko eta gazta krema honekin, erabat askatuko da, eta ez dau inungo arazek. Hau, bi katilutan jarriko dut, esanakoa. Gero krema, eta gero mango busketak, koko birrindua, eta menda, ez dauka zer, postre, azkarra eta... Eta tropikala. Erabat. Gure Euskadi tropikala, eta horako gero eta gehiago janbar ditu gure txian, Vale, hau, orduan hemen, koia hartuko dut, eta asmoa da, gero artistiko nahi izan ezkero, egin alduzue hartu katiluetan, zapatu gero buelta eman, gaztelu batekin, gaztelu bat itxeko, artista izan beharra dago, kuskusarekin gaztelu bat. Nere umendako arrazakin egiten dudana hori da gaztelu bat. Eta beraien pelikula egiten dute, eta dioa ortomatia, erasoan, koiarakin, katapult... Garrantzitsuna jatia, hori da. Bai, arrozanakin ez daukat erasoen. Ez daukat inu erasoen. Hori inbarrezu igual barazkiren batekin, gustatzen ez zaien zerbaitekin, hau izango da kriston gaztelua eta... Horako pelikulak argitza egiten ditu, eta batez ere, umeak sukaldean sartu itzazue, eta beraiek laguntzen baute prestatzen hori, beti gero saiatuko dira dastatzen ero. Gure koko krema, gainetik, beldur gabe, bikaina. Gero, beste goiara batekin, mango, pixka botako diogu. Ia, da, kokoa, mangoa, menda, pilo bat kombinatzen duten osagaiak diala, eta beti ondo jungo diala. Eta hemen hone daukana da kuskusa oso neutroa da. Ez dauka zaporeik. Ura bota digu, salda botatzen badigu kuskus bateri, noski saldaren zapore hartuko digu. Baina bestela ura erabiltzen badu bakarrik, inungo zaporeik ez dauka, orduan, karbohidratoak emango dizkigu behintzat, era osasun hori ere. Eta oin, menda. Osto batzuk, hau gure etxeko menda da,
bai. Gure lehenko txorieneko aspalditik jarraitzen duzuenok, badakizue lehen hor baratzera eta juten ginela, oierrekin gure baratze zainakin, eta hor egiten genituela, hastian egun baten ero, saioa bertatik hasi, produktu ezberdinak eta erakutsi. Bueno, bendak oraindik irauten du hor, basatia, hau benda basatia da, eta esanakoa, 0 kilometrokoa, eta gure postre honetan gaur erabiliko duguna. Koiara batekin? Bai, noski. Hemen daukazue gure kuskusa mangoarekin eta kokoarekin. Bakoitzak bat? Bakoitzak bat. Ondo. Gaurko fruta pieza ya barrura. Egia da, Bai arrozakin, bai kuskusakin, bai, edozein oran karbohidratokin balioko luken postre bat, eta egia esan, kombinazioa ezin hobea dela. Erraza, etxean egiteko modukoa, eta egin behar duzuena. Hau eta bihar txorienen egingo ditugun biak ere. Hori da. Beraz? Eskerrik asko, agur.